Gaurkoan, kolore mailaketa zenbait egingo dugu. Prozesuaren garapen osoa gure esku izango dugu. Ikus dezagun zer nolako materialak beharko ditugun. Hiru tamainako orri zuriak. Koloretako arkatzak eta errotulagailuak. Oinarrizko koloreak, horia, gorria eta urdina, eta osatu binarioak, laranja, berdea eta ubela, aski izango dira. Arkatz eta errotulagailu beltzak tonuak iluntzeko erabiliko ditugu. Aurreko bideoan egin genituen kolore naturalak ere erabiliko ditugu, baita pintzela ere. Ea bada, hiru margo mota hauekin egingo ditugu mailaketak. Arkatzekin hasiko gara. Modu ordenatuan jarduteko, oinarrizko koloreekin hasiko gara. Horiarekin, gorriarekin eta urdinarekin, alegia. Jarraian, osatu binarioak erabiliko ditugu. Laranja, morea eta berdea, alegia. Ondoren, batzuk eta besteak nahastu egingo ditugu. Ariketa honetan, primarioak eta osatu binarioak bakarrik erabiliko ditugu nahasketak egiteko. Esperimentu gisa, lortutako tonuak hainbat beltz kopururekin nahastuz, beste mailaketa bat egin dezazuen proposatuko dizuet. Koloretako mailaketa egin eta gero gorde egingo dugu. Jarraian beste mailaketa bat egingo dugu errotulagailuekin. Modu ordenatuan jarduteko oinarrizko koloreekin hasiko gara. Horiarekin, gorriarekin eta urdinarekin, alegia. Jarraian osatu binarioak erabiliko ditugu. Laranja, morea eta berdea, alegia. Ondoren, batzuk eta besteak nahastu egingo ditugu. Bukatzean, gorde egingo dugu. Eta orain, beste mailaketa bat egingo dugu, aurreko bideoko lantegian egin genituen margoekin. Modu ordenatuan margotuko dugu, pintzela behin eta berriro garbituz, ahalik eta emaitzarik onena lortzeko. Koloretako mailaketak egin eta gero, tonu eta mailaketa bakoitzari izena jarriko diogu. Lehen esan dizuedan bezala, hitzak, zenbakiak edo nahi duzuena erabil dezakezue. Eta izenak jartzeko, jarri mailaketa guztiak begien aurrean. Horrela errazago egingo baituzue lana. Ikus dezakezuen bezala, zenbat eta nahasketa gehiago egin, orduan eta tonu gehiago lortuko duzue, eta ariketa erakargarriagoa egingo zaizue. Hauxe izan da dena gaurkoz, adiskideak. Badakizue, honek guztiak bere denbora eskatzen du. Beraz,
hartu tentuz eta poliki poliki ekin. Aio, hurrengo arte. To this. Making me itch.